izan naiz Tximintze elkarteko bazkide aktiboa, inoz naz egon antolakuntzan, indarra gordetzen egon naiz hainbat urtetan, eta Tximintze elkarteko kideak hurbildu zirenean niregana proposatzen proiektua eraldatzeko sormen prozesu batean sartzea dudarik ez nuen izan, eta gaur hemen nago, urtebete ostean egindako sormen eta hausnarketa saio pilo baten ostean, hau dalako abiapuntua eta horregatik nago gaur hemen. Ni bihotza izango naiz, hasieratik aldatu zanean elkarte komunitate izantza hori batzuk gure burua bihotz moduan hartu gendun, eta horrek dakar, gaur esaterako ari gara hemen bilgunea egiten ametsen plana diseinatzeko, eta gaur hemendik aterako danagaz dinamizazioa egingo dugu, jenteagaz berriro biltzeko deialdiak egingo dugu, eta apur bat kudeak eta lanaz harinaz, udalagaz berba egin, gauzak programatzen lagundu, eta jendeagaz komunikatu edo. Amets asko daukadaz derion euskara dela eta, baina igual importanteena bada derion euskaldun moduan nire burua boteretzea eta gaztelerak daukan presentzia handi horri indarrez ekitea, ez usteko euskaraz egiteari bargaduna gauzelako.